Zuzeneko bideo eta musika DJ-en lanak gidatuta, aurtengo Cafe Luyar sariak banatu ziren martxoaren 18an Usurbilen. Zientzia eta teknologiaren divulgazioa sustatu nahi dituen sari banaketa honen 16. Edizioa izan da urtengoa. Divulgazio artikulu orokorren alorrean, Leire Etxeazarra izan da irabazle, ispilu neuronei buruzko lan batekin. Arlo honetan, Xavier Arta Etxebarriak aipamen berezia jaso du. Itziar Tuerosek doktore tesi batean oinarritutako divulgazio artikuluen saria jaso du, Bizkaiko Labegaraien arrastoei buruzko lanagatik. Gaztei zuzendutako zientzia narrazioen saria eman gabe lagadute aurten. Luis Mari Bandres zenari bestalde merezimenduzko aipamena egin zaio. Zientzia kazetaritza arloko lanen irabazlea, Unai Brea Argiako lankideak jaso du. Iazko urrian, aldizkarian argitaratu genuen adimen artifizialari buruzko lanarengatik. Adimen artifiziala iritsiko dira gure pagera. Joan den azaroan Euskal Herriko Unibertsitatean egin zen mintegi batean, zientzialariek kazetarien ganako euki hori duten mesfidantza hitz egin zen. Edo beto esan da, han bildutako zientzialariek kazetariok egurtu gintuzten. Azken hitzoiek ez dira nireak, etxe honetan egiten den zientzia.net webgunetik hartuak ditut. Eta artikulu horretan bertan azpimarratzen zen, kazetariok sarritan titular potoloa behar izaten dugula, eta horren bila aritzen garela jotake, maiz eta horretarako askotan zuzentasun zientifikoa albo batera gutxi. Bistan da, arraia handia dagoela horrendik bai, zientzialari eta kazetarien artean. Eta arazoa, handia dela esango nuke, gaur egun oraindik komunikabidetan bolo-bolo dabiltzan gai askoren muina, zientzia delako, eskerrik asko Eguiarri eta Aipaimaiko kidei, eskerrik asko Argiako lankidei, zientzia zein beste idaztera animatzen dautelako, behartzen dautela ez izateagatik, eta ohiko lantokia etxean daukadanez, ba, eskerrik asko noski bertan jasaten dautenei. Gara intzakoa da berezik.